Unkituta agertu da gaur Marisol Bastida, Mikel Laboaren alarguna. Bere senarraren omenez, katedra jarri dute abian Donostiako Euskal Herriko Unibertsitateko kampusean. Kulturgintza eta politikagintzako kide ugari hurbildu dira gaurko aurkezpenera. Iñaki Goirizelaia EHUko errektoreak gogoratu du Mikel Laboak gaztetatik izan zuela unibertsitatearekin lotura. Bere ibilbidea benetan erakusgarria dela, eta horregatik Mikel bera gogoratzeko asmoz jarri dela abian katedra. Mikel Laboaren oroitzapenek eraman gaituzte katedra hau sortzera. Euskal Herriko Unibertsitatearen baitan dauden bazter guztietan, Mikelen lana zabaltzeko eta ikertzeko gogo bizia sortu dutelako oroitzapen horiek. Hain zuzen, Mikel Laboa eredu den euskal gizartearen ondare intelektual, humanistiko, kultural eta zientifikoa aberasteko helburua du proiektu honek. Bereziki arte sorkuntza landuko du, ikertu eta nazioartean zabaltzeko. Era honetan, alor hauetan lan egiten duten erakundeen arteko elkarlana bultzatuko du. Honela, izenak dioen bezala, lehen urtean Mikel Laboaren lana izango da nagusi eta berarekin lan egin zutenak ere aztertuko dira. Hemendik ateratakoarekin, udazkenean Mikel Laboari buruzko erakusketa bat eta argitalpen monografiko bat egingo da. Gainera, sorkuntza bultzatzeko diru laguntza batzuk ere eskainiko dira eta Mikel Laboa kantu sormen lehiaketa jarriko da abian. Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntza jasoko du proiektuak, 555.000 euro hain zuzen. Zoritxarrez kultura, euskera eta hezkuntzarentzako garai zailak dira eta aldundiak hauen aldeko apustua egiten duenaren adierazgarri ere bada gaurko ekimena. Martin Garitano diputatu nagusiak azaldu duenez, euskara eta euskalgintza ere garapen ekonomikorako giltza badira. Gainera, gogoratu du diputazioak Mikel Laboaren printzipioak jarraitzen dituela. Hau da, Laboa eredugarria dela. Euskalduna zen Mikel Laboa. Euskalduna, baina munduari irekia, berritzailea, herriarekin konpromiso sendokoa, gazteen laguna, etorkizunaren bultzatzailea. Mikel Laboaren senideek eskerrak eman eta unkituta honakoa esan dute. Arteak bizitzen laguntzen gaitulako. Eta krisi garaian ere bizitza da hundiena. Kantak esaten duen bezala. Gaina, musikari gabe, nola biziko ginak. Katedraren zuzendari Juan Cruz Igerabidek ere bat egin du hitz horiekin. Kultura berez giza duintasunaren oinarri sendo bat da, ez dezagun ahaztu. Kulturari gabe ez dago bizi iraupenik, ez dago gizakirik. Eta amaitzeko Mikel Laboaren hitzak ekarri dituzte gogora. Kantuz sortu ginen ta kantuz gara bizi. Ahoz, eskuz ta begiz, kantuz gara ezi. Kantuz egiten dugu geza dadin gazi. Mila esker eta suerte hon lan hau ondo egiteko.